Kaixo, gaur Bizioneko laugarren kapituluan kirol instalakuntzen kudeaketan inguruan ibiliko gare, horretarako Atxabaldako Ibarra kiroldegira etorri gare, hau izen baitzan Atlonek kudeatu zauen lehenengo instalakuntza. Goazen ikustera. Kaixo, Gonzal. Malen. Zomoduz? Ondo, mentxe. Ondo, bueno, ni kirol instalakuntzen kudeaketan inguruan gehiago ezauketia gureko neuke. Orduan, ze pentsetan bagatzu gai honen inguruan hitz egiten dugun artean Ibarra kirolde gisa ezagutzen badugu? Bai, hori da, goiaz erakusten zut eta bitxartien ikusten dauzela ondoian kirol zerbitzua. Perfecto. Ba, bueno, bueno, Gonzal, kiroldegi batengaz, kiroldegi batek espazio diferente asko ditu. Zertan datza kiroldegi baten kudeak eta zer itxen dozue? Bueno, hainbat eredu moduan da zela esan geike, ez? Hasita kiroldegi oso bate kudeatzetik, bai piztinak soilik kudeatzera, o harrerako zerbitzua, ero igerilekua, edo beste hainbat gauza. Osa, kasuak desberdina di, ez? Kiroldegi batzutan kudeatzen dozue igual zerbitzu zehat batzuk, beste batzutan kiroldegi xa bere osotasunean. Hori, asko influirutzen dau, udalak zer eskaintzen dauen. Kasu honetan, Aretxabaletan, udalak ateratzen dau konkursora kiroldegi osoan kudeaketa. Beste toki batzuetan izan lehike, jardueraz jarduera ateratzen dauen konkurtsuak. Beste eredu batzuk, lehen esan modan, igerilekoa bakarrik. Eta holan, poliki-poliki joaten gara kiroldegi ezberdinetan eredu ezberdinak lantzen. Eta kasu horreik, beste kiroldegietan ematen dien kasu horreik, Atlonek berak kudeatzen ditu edo esan gurote Atlon Ibarra kiroldegi xamakarri dugu edo beste herri batzuetan be eskaintzen duzu zerbitzua? Bai, hasi ginen, hasi oindala 10 urte kiroldegi hau eraiki izanetik Atlon hasi izan hemen, oindala 10 urte. Eta gero poliki-poliki joan izan gare, adibidez Gipuzkoatik, Oñatirutz Zabaltzen, Legazpi, Lazkao, Ordizi bebai, gero hortik Bizkai aldera joan ginen bebai, Ermua, Lemoa, eta inkluso bebai daukou, dau eramaten dugu apurtxoa, zeltitxoa eta Aromeixoko zerbitzu batzuk, jarduera zerbitzu batzuk, eta poliki-poliki ikusten dauzelan lurralde ezberdinan arabera be, kudeaketa ezberdin mota asko da zela. Beraz, Atlonek bere zerbitzua udalerri desberdinetan eskaintzen dau. Imaginatzen dut zenbat erabiltzaile da zen jakingo dozuela, ez? Bai, ez da erresa, baina gutxo gara bera 24.000 bezero kopurutara heltzen gara, udalerriak kontutan hartuta. Eta zu, Ibarrako koordinatzailea izen da, badakitu zema da zen Ibarran? Bai. Gisa pandemiak tokianetan moduan gogor jo dauela, eta pandemia aurretik 3.000 abonatu inguru geuken, eta oin poliki-poliki gaitze zifra horretara heltzen, eta gero abonatu ez da aparte dauko kirol jardueretan beste 700 izen emate. Udalerri desberdinetan esan doztazu 24.000 erabiltzaile inguru dituzuela. Kopuru hori kudeatu ahal izateko ahalik eta onduen, zenbat langile da horren atzean, zenbatek itxen dozuela kirol instalakuntza kudeaketa baten? Gutxi gora bera 200 bat langile gaz. Eta eskaintzen dagoen zerbitzuen arabera, herri baten langile kopuru gehiago, ero langile kopuru gutxiago egoten gara. Pixka bat gehiago ezagutzeko, saio gidatuz beteta daukotue Ibarra kirolde gisa, TRX-eko saio bat ikustera joango naz. Oso ondo. Bai, venga, Gonzal, agur.
Kaixo Inigo, ze moduz? Ondo, amentxe. Ondo? Bai. Bueno, ni Ibarra kiroldegia ezagutzen nabil, zerbitzu desberdinak. Bai. Zu TRX saioetara etortzen zara. Bai. Zer die TRX saioak, zer lantzen dozu saio honetan? TRX-ian gorputz dana lantzen da, muskulatura dana, bai tren inferior eta tren superior deitzen dana, eta azkenien bakoitzan injarra eta garatzen da. Eta zer dauko berezi TRX? Material berezi batekin egiten da edo? Kuriosu bada, bi zintxakin gorputz dana, muten da aukeria gorputz dana lantzeko. Eta aurten apuntatu zara edo aurretik behibilitxazaz ikastaro honetan? Ni apuntatu nintzen pandemia bukatu zanetik. Pandemia isa pasau zanetik, apuntatu nintzen, apur bat debila geratu nintzelako pandemia pasau eta gero, eta hasi nintzen lantzen, eta oso posik. Oker espanau, ontxe TRX saio daukotzu, ez? Bai, hori da. Gure bozu segi klasera, emun agurra eta iruditxo batzuk hartuko ditugu. Bale? Oso ondo, eskerrik asko. Erritmoa galdu barik, zumbako klase bat ikusiko goin. Babaiak! Berriro! Gora! Berriro aurrera! Hasieratik! Atzera! Aurrera! Atzera! Hop! Xumba saioan gorputza dantzan jarri eta gero, gap saioak ezagutuko ditugu eta horretarako Ainarakin ino bitzordua. Aber ze kontetan dozkun berak. Epa, Ainara? Kaixo. Ze moduz? Ondo. Ondo, gap saiorako prest? Prest. Erto. Bueno, gap da hemen Ibarra kiroldegixan eskaintzen den ikastaruetako bat, ikasturte osoko ikastarua da, oker espanau, ez? Bai. Zer da ikastaro honetan lantzen dozuena, zer ritzen dozue gap saioetan? Gap izena ez, erderat bat ogoriez eta gluteos, abdomen eta piernas, ez? Nahi dago esan, orduan lantzen gauena da eta tonifiketan dozuna bat ez da, iztagak, ipur masaiak eta abdomena, sabela. Eta orduan da indartzeko eta resistentzia gehiago hartzeko hanketan eta bat ezen. Aztian behin itxen dituzue saio honek edo? Aztian bibider. Aztian birritxan. Bibider eta bide basaioak 55 minututakoak. Aurten hasi zara edo aurreko ikasturtietan be ibili zara ikastaro honetan? Aurten izango da gapen ja 3. urtean abilela. Osea, una veterana ja. Bai, oso pozik. Oso ondo, ez dutzu denpora gehiago lapurtuko, gure bozu segi zure saiora, bale? Tope! Oso ondo, agur! Bueno, ikusi dugu kirol instalakuntza baten kudeak eta zelakoa den, Ibarrakoa hain zuzen be,
Oin zuen txanda da, probatzia gure gozue, badakitzue, etorri barrera eta proba hau.